honetarako sortu zen, orain dela 4 urte terdi gure esku dago. Adostasun eta elkarlan eremu bat hauspotzeko. Zalantzarik gabe, egun historiko bat izango da katalarrentzat. Herri gisa, tamainu handiko duintasuna erakusten ari da. Herritar ahaldunduek osatutako herri bizi, alai eta irudimentsua dela erakusten ari dira. Baina herritarren ahotsari ezin zaio betorik jarri. Ezin da zentsuratu, ezin da isildu, ezinezkoa da. La democracia no se puede precintar. No hay candados suficientes para ello. Votar nunca puede ser delito. Cuando se trata de votar, no hay lugar posible para el uso de la fuerza. Euskal Herritik ozen esan behar diegu Kataluniara bidali dituzten milaka eta milaka polizi guzti horiei. Utzi pakean Katalunia, errespetatu katalandarren borondatea. Gu ere son Katalunia, gu ere Katalunia gara. Elkartasunagatik eta gure etorkizun demokratikoa gure eskuekin erekin nahi dugulako. Elkarrekin, libre eta buru jabe. No estamos aquí para buscar un sueño. El sueño somos nosotras y nosotros. Guk ere botaren. Hasi gaitezen sentitzen. Hasi gaitezen pausoak ematen. Gure bidea elkarrekin egiten. Gure eredua sortzen. Gure eredua adosten. Elkarrekin, zintzotasunez. Gure eredua eraikitzen. Guk ere botaren. Botaren. Gure esku dagoelako, har dezagun bidea. Gure esku dago eta guk ere botaren. Botaren!